egun, hemen gaude Altsasukoen aldeko akampada honetan, askegunea deitu duguna. Orduan, akampada deitu dugu Iruñerriko gazte mugimendu ezberdinetatik. Eta guk esaten dugu, hau ez dugula onartzen, ez dugu onartzen Altsasuen aurkako sententziarik, ez honen inguruan montatu den montai polizial, judizial eta mediatikoa. Eta guk esaten dugu, ez dugula onartuko, absoluzioa ez den beste sententziarik. Orduan, gure elkartasuna, Iruñerriko gazte mugimenduen elkartasuna adierazteko, ostegunetik larun bat goizera egongo gara kanpada honetan, eta bitartean eginen ditugu hitzaldiak, tailerrak, beste asanbladak, bertso saioak, kontzertuak. Batean Txadarretik abiatuko dela Altsasuko gurasoek eta Altsasuko asanblada deitu duen mania. Baitare egongo da gaztetxeek deitu duten bloke bat, zera mania bitarte, eta hori besterik gabe animatu zaitezte.